barkatu. Zer? Barkatzeko. Zehar agintera. Teko eta tzeko. Aupa lagunok. Gaur zerbait egiteko edo ez egiteko eskatuko diozu norbaiti. Ea ba, hasi. Hasteko, ez mugitu, mesedez. Ez mugitzeko, orain hitz egin. Hitz egiteko, horrela ezin da lan egin. Bukatu. Bukatzeko. Kitxo. Ze askar. Haiene. Aurikularrak. Barkatu. Zer? Barkatzeko. Bideo honetan, Olaia eta Peio Gasteizen ari dira lanean. Peiok kuadriako afaria dauka eta amaitzeko presa dauka. Zer esan dizu? Lana azkar bukatzeko. Kuadriako afaria dago. Eta iritsi nahi duz. Oazen ba, lanera? Zerbait egiteko edo ez egiteko eskatzen dugunean, aditzaren agintera modua erabiltzen dugu. Eta honen formarik simpleena, aginteraren partizipio burutua erabiltzea da. Adibidez, hasi, ez mugitu, hitz egin, bukatu, barkatu. Baina eskari hori errepikatzen dugunean, zehar agindu edo debeku bat adierazten ari gara. Egitura honelakoa da. Aditza, teko edo tzeko bukaerarekin. Adibidez, hasi, hasteko, ez mugitu, ez mugitzeko, eta barkatu, barkatzeko. Beraz, aditzek bere bukaera galduko dute, eta teko edo tzeko bukaera hartuko dute. Eta noiz jarriko dugu teko eta noiz tzeko. Aditzak ene bukaera duenean, teko bukaera hartuko du. Adibidez, hitz egin, hitz egiteko. Eta beste bukaerak dituzten aditzei tzeko erantsiko diegu. Bukatu, bukatzeko. Beste pertsona batek emandako agindua edo jarritako debekua errepikatzen edo kontatzen dugunean ere, teko edo tzeko amaiera erantsiko diogu aditzari. Adibidez, zer esan du kuadrillako lagunak? Lana azkar bukatu. Beraz, honela kontatuko dugu. Kuadrillako lagunak lana azkar bukatzeko esan dio Peiori. Erantsi, teko edo tzeko bukaera aditzari. Hasi, hasteko, hitz egin, hitz egiteko. Ez mugitu, ez mugitzeko. Kuadrillako lagunak lana azkar bukatzeko esan dio Peiori. Zerbait egiteko edo ez egiteko eskatzen dugunean, aginteraren partizipio burutua erabiltzen dugu. Agindua edo debekua adierazteko egitura. Zehar aginduak edo debekuak. Ondo izan eta asko ikasi.